Naiz irratian, bigarren kafea. Egun hauetan milaka manifestari Parisen irten dira kalera Emmanuel Macron presidenteari aldaketa klimatikoaren aurkako borrokan anbizio handiagoa izan dezan eskatzeko. Datorren astelenean hasi beharko lirateke agintariak klima aldaketari buruzko lege berri bat diseinatzen 2016an Parisko akordioan adostutakoaren arabera. Parisko hitzarmena klima aldaketari buruzko akordioa da, Nazio Batuen barruan egokitutakoa. 2016an sinatu zen. Besteak beste zera dio, 2020tik aurrera karbono isurketa gutxitu egin behar direla, negutegi efektua geldiarazteko, lurraren temperatura 2 grado baino gehiago igo ez dadin. Orain presa sartu zaigu, Bakizu zergatik den hau, ezta? Shana Swan doktoreak New Yorkeko Mount Sinai ospitaleko ikertzaileak orain argitaratu berri den ikerketa baten arabera, kutsaduraren eraginez, zakiak gero eta txikiagoak direla eta esperma kalitateak geroz eta txarragoa dela dio. Bai, ikusiko duzue. Orain klimaren arazoa senyoro guztien lehen. Zu bai, pentsatzea nintzen, nik geota txiko ikusten nula, usten honi nintzen, kontaminatu izan, ba? Zeo zer nabaritzen izun begira da, baino ez nekien. Bai, ez da tristura, hause, fin. Bai, eta guain, derrepente, gizantxo guztia kezkatuta klima aldaketarekin. Agintariak dagoeneko hasi dira lehen adirazpenak ematen, entzun. Esa pena, ese dolor, esa tristeza, esa rabia. Ez que gano, joe. Bai, ze rabia puntua sortzen du, Baina broman galde batera utzita. Gaurko egunez, jaio zen Vincent Van Gogh, margolari postimpresionista famatua. Hamarkada bakarrean 2100 artelan inguru egin zituen. Haien artean, 860 oleo margolan, gehiengoak bere bizitzako azken 2 urteetan margotuak. Haren arterlana, paisaia, natura, erretratu eta autorretratuek osatzen dute, kolore indartsu eta pintzelkada adierazgarri zein oldarkorrengatik bereiziak. Gerora arte modernoaren oinarri izan zirenak. 37 urterekin hiltzan, batzuk diote bere buruaz beste egin zuela eta besteek istripu bat izan zela. Ez dakigu zehazki zer gertatu zen, baina bere anaia Zioren arabera, tristurak betirako irango duela esanez hil omen zen Vincent. 1971ko gau batean, Don McLean abeslariak New Yorkeko arte modernoko museoan dagoen Starry Night margolana ikusten ari zela, Van Goghi buruz gehiago jakiteko jakimina handia sentitu zuen. Bere biografia irakurri eta ordu batzuetara letra eta musika jarri zizkion Vincent abesti bikainari. Barkatu don. Look out on a summer's day with eyes that know the darkness in my soul. Shadows on the hills. Sketch the trees and the daffodils. Catch the breeze and the winter chills. Gau izartxua 1889ko ekainean margotu zuen Vincent Van Goghek. San Remide Proventzeko bere erietxeko gelaren lehioko bista irudikatzen du, justu egun sentiaren aurretik. Eta artelan hori ederra den arren, badelako, nire gustukoena Field of Spring with at Sunrise da. Udaberriko garia soroa egun sentian da. Ai, argi zoragarria du. Bai. Eta ez dakiku Van Goghen eragina izan zen ala ez, baina argi daukagu egun sentiak asko inspiratzen zuela Nora Jones abeslari estatubatuarra. Sunrise, sunrise,
couldn't tempt us if it tried, 'cause the afternoon's already come and gone. And I said, Gaurko egunez jaio zen Nora Jones, estatubatuar konpositore, abeslari eta piano jotzailea. Bere ahots epelak, xumetasunak eta talentuak mundu osoa maite mindu du. Come Away With Me, bere lehen diskoarekin, 5 Grammy sari lortu zituen. Eta 5 Grammy sari ditu gaurko egunez jaio zen beste abeslari batek. Zorionak Celine Dion. 1978ko martxoaren 30 jaio zen Celie Marie Claudette Dion, Quebecen. 1980ko artista ospetsuenetarikoa da. Arrakasta handia lortu zuen 88an, Eurovision lehiaketa irabazi zuenean Ne parte pas à moi lanarekin. Eta Walt Disneyren Beauty and the Beast pelikulako soinu bandako musikaren interpretazioari esker, Celine mundu osoan egin zen ospetsu. Ui, te polita. Eta gaurko egunez ere beste musikari handi bat jaio zen. Eric Clapton, rock eta blues gitarra jotzaile eta abeslari ingeles ezaguna da. Slow hand ez izenez ere ezagutzen dute. Euskaraz esku motela esan nahi duena. Bere musika estiloak hainbat aldaketa jasan ditu ere ibilbidean zehar, baina bere sustraiak bluesarekin oso lotuta izan dira beti. Rolling Stone aldizkariak garai guztietako 100 gitarra jotzailerik onenen zerrendan 2. postuan kokatu zuen. Eric Claptonen semea, 4 urte zituela New Yorkeko aizorratz batetik erori eta hil egin zen. Horrek sortutako depresioari aurre egiteko Tears in Heaven abestia idatzi zuen. 30 urte igaro dira aste honetan gertakari tamalgarrei hartatik eta gu oraindik hunkitu egiten gara bestia entzuten dugun bakoitzean. Nik beste gitar jole bat aipatu nahi dut. Tracy Chapman, gaurko egunez jaio zen Ohioan. 3 urte zituela amak ukelele bat oparitu zion, dirurik ez baitzuen gehiagorako. Eta 8 urte zituenerako gitarra hartu eta bestiak idazten hasi zen. 1988an argitaratu zuen bere lehen albuma Tracy Chapman deiturikoa eta arrakasta izugarri izan zuen. Urte hartako uztailean Nelson Mandelaren 70. urteurreneko kontzertuan hartu zuen parte eta Fast Car aurreneko singela abestu zuen. Chapmanen ahots bereziak, estilo intimistak eta letra konprometituek son handia hartu zuten mundu guztian. Maybe together we can get somewhere. Any place is better. Starting from zero, got nothing to lose. Maybe we'll make something. Me, myself, I got nothing to prove. Zenbat abesti gaurkoan, ez? Mina musikaz gain gai asko dauzkagu joratzeko, ez? Bai. Juan Ignacio Artxoaga ilunak argitzera dator. Gurera, badakizu zein den gaurko gaia? Testu ingurua. Baina, zeren testu ingurua? Testu ingurua, orokorrean. Horrela. Hori da gaia, Agerbek esplikatuko dugu. Geroz eta komplikatuagoak dira gizon honen misterioak, baina zenbat gustatzen zaigun. Bai. Eta bukatu da loraldia. Jaialdiaren balorazioare egingo dugu eta Imanol Agirre elkarrizketatuko dugu. Eta ez hori bakarrik, Bilbo aldean jarraituko dugu, Lutxo Egiarekin hitz egiteko aukera izango dugu. Eta Bira kulturgunea izango dugu izpide, Bilboko kultur espazioak zabaldu eta kultura herritarren eskura jartzea helburu duen egitasmoa eta proiektu ederra. Eta atzo sexualitatearen inguruan aritu ginengo Jurirekin. Gaur, gaiarekin jarraituko dugu, baina gaur adinekoen sexualitatea aipatuko dugu.
Ona. Tira, sexu giroan jarraituko dugu, musika giroan jarraituko dugu, kultura giroan jarraituko dugu, gustoko ditugun gaien inguruan arituko gara gaur, martxuak 30 ditu eta aste artea da, ongietorri, bigarren kafera. Zuekin Euskal Herriari arratsaldeon onduen esaten dion emakumea. Maitena Salinas Beizegi! Arratsaldeon Euskal Herria! Gaur goizan topatu dut, berandu zetorren, kafe hartzen zegoen terraza batean eta 5 minutuko azalpenak eman dizkit esateko, ez tokiz eta bestetako goiuri eta telefonoa eta kotxia parkatu eta ez tokiz. Eso hartu kafe alasai. Amaia Resendegilos, arratsaldeon! Kaixo. Kaixo denoi Inigori izan ezik. Denak asorre dazkat gaur. Gure irratiko laborategitik pasatzen den txakurro horrekin unkitzen den emakumea, baina bereziki umeekin eta ume batzuekin irripar oso polita ateratzen duena. Goiuri ezaiz Arandi, arratsaldeon! Arratsaldeon denoi eta Martinari bereziki. Eta izketan ari zaizuena Inigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 182 ditu, arratsaldeak 4:11 minutu, martxoak 30, gu 4 gara, akaso 5 edo 6 edo auskalo zenbat izango garen, gaur saioa bukatzerako ongitorri guztioi, plazer baduzu hementsi izango gara zuekin, arratsaleko 6 bitartean, bigarren kafean, naiz irratiaren sintonian. Ez pentsa kosta egin zaigu gorko saio asteko kantu aukeratzea, genituen aukera batzuk, azken orduko eskaerak, bapatean burura etorri zaizkigun aspaldi jartzen ezkenituen kantak. Bueno, Nora Jonesik irabazi du azken orduko esprina. Come away with me and I will write you a song. Come away with me on a bus. Eta guk egunero bezala, arratsaldero bezala maite duten tartearekin abiatu behar dugu gorko saioa. Eta maite duten tartea Amaia Resendegilosek abiatuko du. With their lies. Gaur enazu harrapatu improvisatzeko gogoekin, eta prestatuan ekan aspaldi, maite dut hau, azken aldian ikusten dutelako nire inguruan badaula jende oso ona. Jende, zakit, sanoa. Eta maite dut, horrek pentsarazien hau, eta maite dut harreman ez toksikoak ditun pertsonak. Hau da, harreman toksiko bat detektatzen duenean bere bizitzan, edo harremana konpontzen saiatu, edo beste gauza batera joaten den pertsona oro. To another thing butterfly. Hoixe. Horrelako jendea maite dut. Eta ni saiatzen naiz horrelako jendea izaten. Maitena Salinas Beizegi. Baina ni maite dudana beste batekin doa. Orduan bukaerako utzi bartzik. Bukaerako, mesedez, bai. Nik maite zerbait oso simplea, eta da zutondoan egotea. Sua pizteko borroka egitea. Asteburu luze hontan borroka asko egin dugu sua pizteko. Kalekumeak garela adirazita eta garbi utzita. Eta bai, saban izan gara lanean, grabazio batekin, eta antxetxean bazegoen tximinia, eta bueno, ez ziguain erresi izan sua piztea. Baina behin piztuta, ze gauza zoragarrian zutondoan afalosteko tragos gartzea. Sua ez, baino pixkaterre zarete ez da? Batzuk bereziki. In your arms, so all I
this kiss for you. Goiuri ez eizar handia, zeina zure maite duta? Nik maite dut ez, daukat. Maite dut ez? Bai. Venga, zeina zure maite dut ez da? Erregaren kopa. Epa! Gehi bat. Baina erregaren kopa erregarena delako do bestela ere. Erregaren kopa ez soilik erregarena delako, baizik eta erregarena dela izkutatzen saiatzen ari diren guztiak ere maite dut ez. Wow! Ze, derrepente... Euskal Errepublikaren kopa izango da, ez? Kopa, ez, kopa da. Azte honetan kopa jokatzen da. Ez dugu esango, erregaren kopa eta orduan zilegitasun handiagoa dauka gure fanatismoak, ze monarkiaren aurka gaude, baino erregaren kopa da munduan gehien guztan daigun gauza. Baina ez diogu erregaren kopa deituko gurekin hobeto sentiarazteko. Orduan kopa deituko diogu. Eta orduan kopa deituko diogu eta koparen inguruan miakatxio jarriko ditugu. Jendea iruditzen zaio ezetz, inork ez dula ezer esan koparen inguruan, baina bai, koparen inguruan sekulako txapa ematen aizeate. Eta oidan ere maite duteza. Eta Gari Otamendik jarri guaintxe Twitterren, Espainiako erregea ez dago Zarzuela eta Saudi Arabia artean. Bilbo eta Donosti artean dago. Eta txio horrekin nire maite duteza itxi nahi dut. Woo! Boom! Boom! Zagatun, ketun. Ba, maitenak bere maite duterako kantutxo ba nahi zuen. Venga! Eso que tú me das es mucho más de lo que pido. Todo lo que me das es lo que ahora necesito. Eso que tú me das no creo lo tenga merecido. Por todo lo que me das te estaré siempre agradecido. Así que gracias por estar, por tu amistad y tu compañía. Eres lo mejor que me ha dado la vida. Ba, zergatik kanta hau, bueno, arrazoi askoengatik izan daiteke, lehenengoa jakina, Papaudonez maite dudalako, baino ez nago hemen horren inguruan hitz egiteko. Askotan galdetu izan didate, ez, bueno, nire ustez zer dan zoriontsu izatea, ez, edo zer behar den, ze osagai eduki behar dituen zoriontasunak. Eta ni bi gauza ditut oso garbi, bata da alaitasuna, eta bestea da eskertza, esker honekoa izatea. Nik uste esker honekoa zeanean, beti ere zure ez jarrera askoze positiboagoa da, eta bueno, askotan eukitzen ditugulako eskerrak, ez, emateko arrazoi ugari, eta ez kontrakoak. Naiz eta batzutan hor gustatzen zaigu niltzatuta gelditu. Beraz, eskerroneko pertsonak gustatzen zaizkit, eskerroneko jarrera gustatzen zaizkit, azkenean bizitzarekiko duten, ez dakit, pentsatzeko era, bizitzeko era, sentitzeko era, aberasgarriagoa iruditzen zaidelako, eta gauza ederragoak etortzen direlako hortik beti ere. Beraz, esker honeko guztiei, mila esker. Eskerrik esko izu. Ez da zesko? Papaudonesen eso que tú me das, Jarabe de Paloren eso que tú me das kantuarekin itxiko dugu maite duten tartea, dagoeneko tuizlariak bizi ditugu, eta diote errezik indu honela maite dut tartea, Goiuriken bat, ui. Baina uste dela nekin adoz daulako, Noski. Bale.
Ez supermega futbol zalea dalako. Ez. Edo bai. Orduan zebaken bat. Ba, maite duten tartea beste nola behin naizulako, ez? Olako, ja. Gehi bat, leheno bota dezu, Oida, justu kontrako vale. jarrera izango litzateke. Claro. Ni ez nago ados horretan, ez? Edo Enago ados, maite dutetan olakorik Olako gai bat sartzearekin, Hori, baina hori. ez gaiarik Gaiarekin. esan dunarekin. Vale. Maite dut artea gauza polita delako, dio Jonisek. Joniz, ulertze gehan, lasai. Badakazu Gehi bat, ken bat. telepatia. Bueno, baina hori da politxena azkenean, ez? Aizu, ados gaude, ez gaude. Baino, pentsarazi egin gaitu, goiurik asko. esan dauka. Beraz, bueno, pentsarazi eta ni, egia esaten bizu, zuri iritziko naiz. Beraz, gehi bat. Toma! Eta Jon Lizeke, baina bestela, gehi bat. Toma! Ja, gehi pila dituzu. Diozu hau, inor goiurirekin ados ezpalego bezala. Ez. Bueno. Ni nere burungatik ari nintzen, Ez dut bestengatik itzin behar. Ez, ja. Oi. Venga. Hasiko dugu zaioa. Venga, epa. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta udaberri giroan abiatuko gara Lorebila eta Bilbora gainera. Non dago zulertzeko behar den iztegia. Non duzu eraikitako ametsa botatzeko. Kulturarentzat agian momentu ezain gozoa den honetan. Badira arnasguneak, badira babeslekuak eta badira ospakizunak ere. Udaberriaren antzera eta berarekin batera proposamen ugari loratu dira gure artean bukatzen ari den edo ari garen martxo honetan. Loraldia festivala beste behin kultura arloan diharduten 120 sortzaile jarri ditu lanean publikoa gozatzen eta hausnartzen egon den bitartean. Kalitatez arnastea eta hausnartzea beharrezkoa delako. Eta norekin hobeto eta euskal kulturgile, eragile eta artistekin baino. Bukatu berri den 7. ediziora 4.000 ikusle baino gehiago gerturatu dira, aretoetan zein online eskaintzan. Eta aretoen aforoa 184 arte bete dela ospatu beharrean gaude. Zalinaian urbasoaz berriz kea ikusita bazu. Kultura segurua den aldarrikapen ozena egin dute Loraldiko elkartekideek. Eta beste behin ere erakutsi da gizarteak behar duen osatze prozesu honetan kulturak duen garrantziaz eta inpaktu positiboaz. Adingabeko inpaktua da gainera, txikiek ere bertan kaia aurkitu baitute. 25 ekimenek jositako programa izan da. Antzerkia, dantza, musika, literatura, arte grafikoak, aktibitate multimedia, bertsolaritza, zinea, barne. Lorean hitzeko eta ondo ernaltzen diren lorategia gainera. Gaur honen inguruan hitz egiteko bere zuzendaria dugu gurean, Iñaki Agirre, berak Oteizaren hitzei eusten ere, hainbeste defenditzen eta zaintzen duten kultur transmisio horren lekuko gisa, zera zioen duela urte batzuk. Traineruan atzera begira jartzen gara aurrera egiteko. Gauza bera pentsatzen arituko ote da gaur. Ba, Imanol Agirre telefonaren bestaldean dugu, beraz uste dut onena ari galdetze izango dela Loraldiako zuzendariari. Arratsaldeon, Imanol. Arrastion, arrastion. Arratsaldeon, Imanol. Bueno, ja loretan sartu naiz, eta azte tokian, azte lorategian zure izena ere ez dudala ondo esan. Imanol, arratsaldeon, orain bai. Arrastion, eta Oteizaren herritiko zurbil nago, debatik hemen Santa Catalina atalaian nago. Wow. Osa, kaipatu duz Oteiza, eta ni pixka bat piztu naiz, itxasuari begira nago. Lore zinguratuta hori bai, baina itxasuari begira. Jo, ez zaude bamakale, Urrengo batean akaso zure gana joango gara, elkarrezketa egitea, Lekoa aldatuko dugu. Bai.
Imanol, aurreko urtean hasi bezain pronto festivala bertan bera utzi behar izan zenuten. Naiz eta gero udazkenean berriro ere utzi zenioten, ezta? Bai, ala izan da gure azkenengo hilabeteotan izan dugun jarduera, ez? Orain urte bete hasi zen ametzka esto txiki hau edo hundi hau beto zan da, eta, bueno, gu izan ginen, justu festivala sortu berria, lehenengo bi emanaldiak egin berri, eta hirugarrenean bertan bera geratu zan. Denok bezala geratu ginen hau bete hor, ez genekien nondik izango zen, edo nondik agertuko zen etorkizuna, eta, bueno, ikusi denuen, lehio bat zabal genezakela udazkenean, eta zinen lanean udazkenean, iazko festivala berreskurateko, eta berreskuratu genuen neurri hain batean, ez? Gero, bueno, zintili geratu ziren beste batzuk, aurten plazaratzeko aukera izan dugu, beraz, nolabait, loraldiak sortu digun zorrarekin, guk behintzat kitatu dugu zor hori, eta aurten zoragarri izan da, aforoaren murrizketekin jakina, baina beste guztia bete-betean lekuak lepo lepo bete dira, eta artistak ezin pozago itzuli dira etxera, ez? Haien sormena plazarateko aukerarekin eta gainera modu profesionalean eta baldintza guztiekin jakina. 120 sortzaile aipatu ditu Maitenak, Euskal Herriko artista eta kulturgileak denak euskaraz egindako sorkuntzak, eta hori hala izan da, nabaritzen duzue toki batzuetako partaidetza handiagoa dela, besteekin alderatuta? Bueno, guk zabaltzen dugu abaniko bat, ez? Eta abaniko horietan murgiltzen gara janga egiten dugu, eta joaten gara ikusten, disiplina bakoitzetatik zen izan diteken artistarik egokiena festivalean aurkezteko, ez? Parametro balore batzuk ditugu, ez? Ari gara bilatzen jende edo artista sortzaile berritzaileak, ari gara jende gaztea, hau da, lehen urratzak kulturindustrian ematen ari den kolektibo horien gana jotzen dugu, hau da, abaniko zabaltzen dugu, eta benetan ere, orain arte 7 edizio hauetan, topa dugun anistazuna, topa dugun kantitatea eta topa dugun kalitatea oso handia da. Hau da, ez gara inondik inora, beldur izan egon behar. Nik kulturgintzan daramat 40 urtez, eta gaur egun dagoena ez da orain arte inoiz egon, ez? Ikaragarria da, herri honek duen sortzeko alegina eta sortzeko espiritua, ez esango nuke nik, ez? Bueno, gu Imanol Agirre, loraldiako zuzendariari ari gare galdazka, loraldiagatik, gertatu denagatik, egiten duten lanagatik, baina artistei eurei ere galdetu diegu loraldiagatik, eta pentsa, Mikel Aionek zoriontsuak izatea aukeratu genuen erakutsi zuen loraldian, eta hauxe kontatu digu. Guk loraldian parte hartu dugu zoriontsuak izatea aukeratu genuen liburu aurkezten, eta liburu horretan oinarrituriko elkar ezagutu genuen eguna antzeslana eskaintzen, guretzat plazer izugarria izan da, eta gainera ohore bat jaialdiaren inaugurazioa egitea ekitaldi horiekin, eta egia zen, askotan kulturgileok eta kulturzaleok oroar, nik uste dut eskarela ohartzen zelako sortea daukagun, halako jaialdi bat daukagulako hemen Bilbon, hiria betetzen diguna hilabetez kulturaz eta disiplina desberdinetako artistez, eta egia zen placer bat da bai jaialdian parte hartzea eta jaialdiko ikuskizunez gozatzea, beraz zaindu beharreko jaialdia zalantzarik gabe. Itz zederrak bota ditu Mikel Aionek. Imanol, ez dakit zuk nerekin bat egingo duzun, baina kulturaz hitz egiten dugunean, gozatzeko ematen digun aukera hitz egiten dugu sarri, baina ez hainbeste industria bat dela, ez? Hori batzutan, ez zaigu azten?
Bai, eta horretarako sortu genuen festivala, ez? Eskotan, euskarazko kulturari buruzari bagara, betiari gara, bueno, eta militanteak, eta apur bat, bazterreko jendea, ez? Eta edo favoreak eskaten zaion norbait ari garela bezala, ez? Eta guk festivala sortu genuen plataforma profesional bat sortzeko, ez? Gu ez gara profesionalak, barruan lan egiten dugunok beste lan batu ditugu, baina bai, festivalaren helburua da alik eta modu profesionalen tratatzea gure sortzaileak. Beraz, bilatzen ditugu egokien diren aretoak, bilatzen dugu egokiak diren egunak, eta gero haiekin partekatzen dugu, nolabait dana, haien emanaldia alik eta hobekien egiteko. Mikel Aionen iritzia entzun dugu, eta adibidez nik aipatuko nuke, lehenengo emanaldia, zeberak bi sorkuntza oparitu dizkigu, lehenengo emanaldia berak aipatu duen liburuari buruz, olako irudi futurista bat eskaini zigun, berez entzun genuen bere liburuaren lehengo ipuina aurikularrez, hau da, aretoa izkilitzagoen, ikusle guztiek zeukaten aurikular bat jarrita, eta aurikularrez esperientzia auditibo bat, audio esperientzia batekin gozatzeko aukera izan genuen. Beraz, nik ere berari eskertu nahi diot, egin zuten pauso hori, bilatu formatu berria, modu berriak, eta horretarako festivalak ematen du aukera, nahi badute zerbait experimentatu, gure plata ezin egokiagoa da horretarako, Lehengo urtean onlineko eskaintzare egintzen duten, baina aurten horri leku gehiago egin diozue. Audio gida moduko bat ere izan duzue, Bilbotik paseo dramatitzatu bat egiteko aukera ere plazaratu duzue, lan asko ingurune digitalean, ez da? Argi zegoen inguru digitala etorri dela geratzeko eta festivalak ezin zion bizkarra eman, ez? Beraz, hasi ginen lehenengo esperientzia, horrela deitu diogu esperientzia digitala dekin, eta hor tartekatu genuen hausnarketa eta zuzeneko emanaldia, Mikel Urdangarinekin egin genuen esperientzia digital zoragarri bat, bera pianoan, bera zorkuntzaz berbaiten, eta gero pianoan bertan hainbat kanta behar moldatzen, Eta urten, hau eskaini ditugu, bi esperientzia digitalek jarraitu dute aurreko hildotik, eta izan dira hausnarketa eta baita ere zuzeneko emanaldia, batean izan genuen Ola Salvador eta Idoia, bi kantautore, bi kantegile, eta emakumeak eta estenaz hausnartu genuen egun horretan Maialen Alzainu zen eskutik edo berak aurkeztua, Eta gero jakina haiek ere aukera izan zuten azkenengo kantak zuzenean egiteko. Karmangarria ederra izan zen, Eta bigarren esperientzia digitala eraman genuen dantza universora. Eta herrimak bioinetan ikuskizunaren inguruan egin genuen. Aiart Beobiderekin egin genuen berda, hor euskal arketipoa egin genuen hausnarketa, ia euskal garantantza garaikideak, bide berriak zabalden ote dituen euskal iruditerian, horri biliziren Iñaki Serrano eta Aiart Beobide, eta gero aukera izan genuen herrimak bioinetan online ere ikusteko. Jakina guk hor zuzenean ikusi genuen, eta gero suposatzen duen Bilbotik urrun zegoen jendeak, hainbat jendek konektatu zuen, Eta horrez gain, zuk aipatu duzun Mikel Aionekin batera egindako audiogida bat Bilbon zehar paseatzeko, Berriro ere formato berri bat, berriro ere mundu surrealista batean murgildu ginen, ez genekien fikzioa, errealitatea zen, Bilboko historia, Frantziako surrealismoarekin naztuta, oso gauza ederra, polita,
eta hainbat jendek egin du bere bakardadean, ze ara joan behar zinen, Arriagara, aurikularrak jarri, mobiletik azabateko aurikularrak, eta ordu erdiz, paseo bat egiteko aukera daukazue oraindik. Gure web orrialdean oraindik zintilik dago eta jez daiteke, eta gira Bilbotik pasatzen baldin bazarete aukera daukazue errekorrido hori, edo bilbide hori egiteko, bilbide dramatizkatua egiteko, Pentsa, Aiarteo bide aipatu duzu eta Aiarteo bidek ere utzi du bere aitortza gurean. Aurten guretzat loraldian herrimak bi oinetan lanarekin izatea, espero genuen bezalako oparia izan da, ez? Iaztik geunden bertan egoteko irrikitan, iaz ezin izen bai genuen, baina aurten bai eta benetan zoragarria. Bai antolatzaile aldetik, ikusle aldetik, bertan sentitutakoarekin guztiz eskertua, ez? Horrelako gauzek ematen bai diote azkenean zentzua guk egiten dugun lan guztiari. Eta zer esan loraldiari buruz, ez? Festival hau erdigunean jartzen ditu euskal sortzaileak, euskaraz sortzen dugunak, eta topaleku bihurtzen gaituela gure ikusleekin, ez? Benetan, zorionak guztioi. Kodigu ilargiak, oraindik denok ez gaudela. Imanol, eta eutxiz lehenago komentatu duzun horri, hau da bozak esperientzia digital horri, ezta? Maialen Arzaiusen gidaritzapean, Idoia Surmendi, Olatz Salvador izan zenituztela, eta online moduan iziaritu inotan labaka ere. Emakume sortzaileen partaidetza, orduan eta handiagoa dela esan genezake, baino batez ere plazaratzeko aukera gehiago izaten dituzte, eta zuek loraldian hori oso barrenean daramazu, ezta? Hori dago, gure brankan dago, emakumei leku plaza eta eupa da eta oihartzuna eman behar diogu, ez? Zenbakiak tematiak dira, ematen du badagoela orain emakume sortzaileen uolde txiki bat, personalitzan, kantagintzan, gero zenbakiak oso tematiak dira, eta oraindik oso porzentai txikietan mugitzen dira, ez? Orokorrean emakume sortzaileak dira 130, eta gainera haien bizibilitatea txikia da, ez? Agian personalitzan apurrak gehiago, baina ez askotan gehiago, 40 heltzen dira, eta benetan sortzaileak ikustaraztea eta plazet kentzea, hori da gure naina, ez? Eta nik uste dut, ala ulertu zuten bai Idoiak eta bai Olatzek, erronkari aurre egin zioten, eta bai hori ezarri ziren hausnartzen gai honi buruz, emakume eta zenak, Anela Bakak ere bere begirada kritikoa eman zuen, Itziar Ituñok ere bere esperientzia Euskal Herritik kanpo, eta ederrak izan ziren entzun genituen berbak eta asmoak eta kritikak, ez? Eta gero ederragoak oraindik haien kantak, egia zan Olatz Salvadorrek egin duen dizka goi mailakoa da, bigarren dizka da, osake oraindik bera oraindik hasi berria da, ez? Eta Idoiaz zer esan, oraindik bere dizka irten barik, hile honetan bukaeran agertuko da lehenengo dizka, berari da bere lehenengo pausoak emoten, eta eskertzen da ausartzea loraldea etortzen 20 urterekin, eta elkarrizketa solasaldi ederra baino ederrago egin zuen, eta kantekin badenok unkitu ginen. Beraz, egun berez izan zen, zapatu goiz bat, eta denok dramagun bihotzean, antolatzaileok ere bai, jakina. Aipatzen ari garamen artistak eta artistak Idoia Surmendi izan genuen, bigarren kafean, eta oraintxe, diskoak kaleratu ez duen horretan, hemen utzitako kantuak behintzat entzunga izaten ditugu, eta bada, privilegio puntu bat, ze abiatzen den momentuan, diskorrek asko emango duzateko zalantzarik gabe. Beste sortzaile batzui ere eskatu dizkiegu, loraldian egon eta loraldian izandako esperientziaren inguruan euren aitortzak, eta hauxe kontatu dugu Pantxika Telleriak orkestu zuten eurek bertan, eta hauxek bere hitzak. Hemen Pantxika Telleria, lirale konpainiakoa,
eta aipatu nahi nizuen, beraz, bai, loraldian Bilbon suertea izan dugu gure erakusten, eta egia da, gu ibili garelan martxoaren 13an, larun batez, 2 saiorentzat, eta zinez kriston mementua bizi izan dugu, oian indart zegoen taulan, eta atzean zeuden gure teknikariak, hango antolatzaileen laguntzearekin, eta publikoaren gana iritsi da gure kriston txaloak bildu ditugu, eta guretzat senperetik oso importantea zen han gure lana erakustea. Euskal Kultur Erakundearen laguntzaria eskerran ginen, eta zinez poz handia izan da gure hau partikatzea loraldian. Hauxe kontatu digu Pantxika Telleriak, eta beste artista bat ere izan dugu, gure WhatsAppean, ez dugu esango erantzun gai automatikoan mezu utzi digunik, ze hori beste garai bateko kontu alitzateke, WhatsAppa bota digu, baina emozioaren emozioz, telefono zitze egin dugu berarekin, eta Imanol esan digu, bai, duela gutxi gainera izan da, eta nator zoratuta eta flipatuta, eta bere energiarekin Andoni Mutiloak ere, bota digu, loraldiaren ingurukoa. Antonik dena hola bizi du. Dena hola bizi du, zoragarria da Andoni Mutiloa. Zoragarria da, bai. Loraldia jaialderi buruz zerbait nabarmentzakotan, nik aipatuko nuke, benetan erreferente izatera iritsi dela, urte gutxian. Euskal kulturgintza momentu honetan eta azken urtetan ere ustez behintzat zabala da, oparoa da, eta oparotasun horren ondorio izan da nolabait ere azken urte honetako 7. edizionetako kartela, Loraldia jaialdikoek egin duten aukera. Nik hori alde batetik nabarmendu nahiko nuke, eta gero bestalde bereiek egin duten lana. Eta hori barrutik ikusten ez den lan hori. Artisto gintzate ikeragarri ondo zaindu gaitu ez delako. Ni pasatako asteburuan izan naiz Bilbon, esnatu naiz kabaretarekin 2 emanaldi eskaini ditugula fundizionen, eta bai, harrera goxoa, gertukoa egin digute beraiek, eta etxean bezala sentiarazi gaituzte, eta gainera emanaldiak oso ondo joan dira, eta nimitate pozik eta harro itzuli naiz. Horixe nabarmendu nahiko nuke. La plaza llenos de felicidad, vuelvo a celebrar. Aipatu du Andonik ikusten ez den lana, eta horren inguruan galdetu nahiko genizuke, zerbait aipatu duzu, baino gustatuko litzaiguke pixkat gehiago jakitea, zelorialdiak baditu areto asko, Arriaga Antzokia, Arte Ederren Museoa, Azkuna Zentroa, Bira Kultura Bilbao, gero oraitzengo dugun pixkat honen inguruan, Bizkai Aretoa, Elkar Denda, Itxas Museoan Bilbao, eta askoz gehiago, ezin ditua denak esan, eta nola izaten da prozesua? Ze imaginatzen dut tokiak bere pixua duela, eta batzuetan tokiak aukeratzen duela lana, eta ez lanak tokia, edo agian bai, ez dakit, nolako izaten da? Bai, elkarrizketa bada, ez? Begira, gaur jaso ditut Arriagak datorren urtean eskaintzen dizkiguten egunak. Jakina guk urtero joan gara Arriagara, ia badugu harreman oso estua, Arriaga da guretzat lekurik handiena, 900 ikuslentzat, orain pandemiarekin 400 jaitsi da, baina da Bilboko aretorik erreferentzialetaneko bat, eta batzutan guk bilatzen ditu aretoak, eta beste batzutan gehienetan ikuskizunen arabera joaten gara bila, ez? Aurten 13 areto bilatu behar izan ditugu, 13 horiek egon dira lepo, eta datorren urtean dakigu egia zan, aurten adibidez, ez du aukerarik izan kafean tokira joateko, kafean tokia itxita egon delako, eta kafean tokia beti erabiltzen dugu, ez? Baina gure asmoa da zan Euskara Bilboko zentralitatean kokatzea, eta horretarako oso garrantzitsua zen Bilbon dauden aretorik esanguratsuenetan programazio hau, Loraldiaren programazio hau txertatzea. Horregatik gaude gu egeinen, horregatik gaude egon gara Euskaldunan, aurten ez, baina iaz bai, horregatik gaude urtero Arriagan, horregatik Itxas Museonen, aurten lau museo erabili ditugu,
leku ederrak dira ikuskizunak ikusteko, gure azken finean da zuzeneko kultura, behin gertatzen dena, eta egun horretan egon bertzana hor, eta emozioa sentitu, emozio aterpea da loraldia. Bueno, galdetu behar dizugu beste loraldiaren baitan dagoen egitasmo baten inguruan, eta gainera horrela galdera zuzen eta simplea. Konta iguzu zer den loraldia eskola, Imanol? Bai, loraldia festivalen atzean kultura elkarte txiki bat dago, azken batean 6 gara kultura elkartea osatzen dugunok, baina ez du bakarrik festivala antolatzen. Baditu beste lan lerroak, eta horietariko bat kokatuta dago transmisioan. Eta euskal kulturaren transmisioan lan egin nahi dugu, eta horregatik asmatu genuen loraldia eskola. Loraldia eskola, proiektu hau normalean hasten da irailean, bukatzen da festivalean bertan da martxoan, eta gertatzen da eskola kurrikuluren barruan. Aurten nahi zuzen ere, 3 eskolatan egon gara. Zornotzako eskola publiko batean, Bilboko ikastola batean, Abusu ikastolan hain zuzen ere, eta Dimako eskolan ere. 3 eskola horietan, 2 eskola bat ikastola bat, egin dugu lan bat ikasleekin, eta formato desberdinak eskintzen diegu. Adibidez, Abusu ikastolan aukeratu zuten ikusentzunezko formatoa, eta orduan hainbat bideo egin dute, hainbat ikerketa bat egin dute euskal kulturari buruz, da gero hori bideo sortu dute, eta politago izan da oraindik Diman, 11 urteko umeekin hor pastoral bat proposatu genuen, mitologia gai aukeratu zen, eta pastoral berriztu bat, jakina iparraldeko pastoral luze bat, baizik eta pastoralen elementuekin antzerki polit bat eskaini zuten bersoz, loraldian bertan Dimako eskolakoak mitologia gaia hartuta. Beraz, euskal kulturen transmisioa lantzen duen proiektua da, eta eskoletan baitan gertatzen da. Eta hori nolabait urtean zehar eramaten dugu, Manol, Bilboko metroan ere Daviz Erranz argazkilariak 6 urteko ibilbidean zehar egindako argazkilan zoragarriekin, jaialdiak edizio desberdinetan, ze disiplina landu dituen eta ze ingurunetan, mugitu zareten, kontatu duzue. Nire galdera zera da, 7 edizioren ostean, zu, Imanol, ze argazki daukazu buruan? Zuretzat zer da loraldia? Zezuk asko eskaini diozu, pasioa, denbora, nahia, gogoa, elkarlana, eta zer sentitzen duzu loraldiarekiko? Argazki, aipatu duzu metroan dagoen erakusketa, eta argazki bat etorritzen burura, lehenengoa. Eta hor kokatzen da Txominegi aktorea Antona Badiaren papera egiten. Antona Badiak zabaldu zuen festivala Arriagan, orain dela 7 urte, Aitor Majoren aktorearen interpretazioarekin, eta Antona Badia izan da gure telin histori edo storytelling, guk esaten dugu 21. mendeko lore jokoak egiten ditugula. Eta Antona Badia da ez ezagun bat gure euskal kulturan. Eta izan zen, 19. mendean egon zen sortzaile zago dugu, sortzaile, mecenas, ikaragarri izan zen Antona Badiak egin zuen lana, Agustin Saorekin batera, Agustin Saor Lester berreskuratuko dugu, aurten egonda loraldian, baina berreskuratuko dugu gehiago, zer gutxi ezagutzen dugu gure kultura, eta lehenengo pertsonan esaten dut, eta nik hor ikusten dut,
gainera hemendik Jesarretan dagoen lekutik, iaia endaia ikusten dut zera umugan, eta hor dago Antona Badiaren gaztelua, ez? Eta gaztelu horretatik, nola zabaldu zen Euskal Herrian zehar lore jokoak nola zabaldu ziren, eta begira, 150 urteren buruan, lore joko hiek bihurtu dira Loraldia festivala. Eta gu plaza bat baino ez gara, hemen garrantzituena da Euskal kulturan dagoen loraldi hori, sormen uode eta sormen estanda hori, ikaragarria dena, emozionatzen gaituena, eta bizirik sentiarazten gaituena, zaindu dezagun plaza hori, zenaiz eta bat izan, gure etxea ere bada. Beraz, eskerrik asko, Imanol Agirre, plazerra izan da, gurean zu izatea, eta nahi duzuen artez, badakite, nik uste euskal artista orok dakite, bigarren kafea beti ere, beraien etxea ere badela, eta bigarrena, hirugarrena eta laugarren kafea ere hartu dezaketela, eta zu barne. Mila esker, Imanol. Eskerrik asko zuei. Izan ondo, aio. Agur. Nolabait. Eta dagoeneko Idoia Asurmendi gogoa, Idoia Asurmendi gozea ere badugu, eta berreskuratu dugu gure saioan elkarrizketa akustikotan utzi zuen kantuetako bat. Entzun, eta gozatu eta segituan gara, Bilbo inguruan, Lutxo Egiarekin aritu behar dugu, bira kultur espazioaren inguruan, kultur elkartearen inguruan. Utxune batek irensten gaitu, ekaitzik handienak bailitzan. Ta gaur gure txikitik, gure izanetik, ta ezinetik, ardezagun atxeden aulki utxetan. Arditzagun aulki utxak, ta zor dezagun aulki jokoat bihurtzeko zuen utxuneak bizindar. Arditzagun aulki utxak, ta zor dezagun aulki jokoat bihurtzeko zuen utxuneak bizindar. Ta bizindar, bizindar. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Una pregunta tengo que me invade la curiosidad. Tengo una pregunta tengo que me invade la curiosidad. ¿Quién será? Ay, ¿quién será? ¿Quién será la felicidad? ¿Cómo será? ¿Cómo será? ¿Cómo será la felicidad? Pam para bara. Tengo una pregunta, tengo que me invade la curiosidad. Tengo una pregunta, tengo que me invade la curiosidad. ¿Quién es?
Horrelaxe bizi dugu guk bigarren kafea, 6 minutu arratsaldeko 5 izateko, gaur bigarren kafearen 182. saioa, eta Bilbo giroan jarraitu behar dugu, ze antxe agurtu dugu, bueno, Bilbori buruz aritu gara, naiz eta ez zegoen Bilbon Imanol Agirre, Loraldiako zuzendaria, Loraldiaren inguruan luze eta sakon aritu gara, eta Loraldiak badu bere eginkizunetan edo bere egitasmoetan tarteka geldialdi bat, beraik aipatu du Branka eta Ontzia eta Imanolek, eta geldialditxo bat portutxo bat izaten da Bilboko bira, baina Loraldian bakarrik ez, urte guztian zehar kulturaren arnasgunea ere bada, kultura herritarren eskura jartzen duen egitasmo hau. Bilboko kultur espazioak zabaldu eta hori herritarren eskura jartzea dira Bilboko bira egitasmoaren asmoetako goa, irabazi asmorik gabeko herri proiektua, nagusiki kulturari begira dagoena, eta hainbat jenderen konpromisoari esker egitasmo posible bat da. Haien diru ekarpenak edota lan voluntarioak proiektua bideratzen lagundu dutelako urte hauetan guztiotan, eta noski oraindik ere laguntza behar dute. Nik definizio asko eman ditut, baina Lutxo Egiak esan ohi du, hau helduen gaztetxe baten modukoa da. Edo horrelako zerbait, Lutxo Egia, arratsaldeon, ongi etorri bigarren kafera. Arrastion, mi esker, zingo. Esan aldezakegu, helduentzako gaztetxe bat dela bira. Hori baino gehiago ere bada, baina akaso hori ere bai? Bueno, gure artean, broma artean egia esateko, alaxe esaten dugu, ez da? Igual ez dazkagu ez hogei, ez hogei urte, ez hogeetan, bueno, hortze gabiz. Orduan, herri proiektua eta orduan askotan hori esaten dugu gaztetxe de viejos. Aizu, Lutxo, aipatu dugu bira egin zaitez bazkide edo izan zaitez birakide proiektu hori. Dagoeneko aste batzuk badara matzazue hori sareetan duzuela, egitasmo hori martxan duzuela. Izan ere, guk aipatzen dugu kulturgileontzat arnasgune bat dela bira, oraintxe iniz baino gehiago akaso, baina zuek ere arnaz pixkat behar duzu, eta birak aurrera egiteko kideak behar ditu, eta kide izatea oso erresa da, eta oso onuragarria gainera. Bai, ala da, bueno, martzan jarri dugu, bueno, ezin bestian autogestio kanpaina bat, pixkat, ekonomikoki pandemiak ondoratuta utzi gaitu edo usten ari da, eta orduan, bueno, berez, holan kideekin sortu zen dira, lokala 150 lagunen artean hasi zen ginen erosten, eta baina hoain jarri dugu kanpaina hori, zudinezun hori, birakide, programazioari eusteko, programazioa sendotzeko, bueno, kultura babesteko eta animatzeko. Ze kultura programatzen jarraitzen duzue, eta jarraituko duzue, diruak baino ez dakit pandemia bera eta honen inguruan sortu diren mugik ezote duten kalte gehiago egingo, baina legeak eta politikarien edo instituzioen erabakiek albidetzen duten enean, zuek burua tinko mantendu duzue, eta ari zarete, programatzen, kontzertuak, erakusketak, liburu aurkezpenak, hainbat disiplina uztartzen dituzten egitasmoak, denetarik, beraz, bueno, proiektuaren jaiotzetik, sortzetik, zenuten filosofiari, heltzen ari zarete oraindik ere. Bai, iaz, martxoan apirilean, itxialdian, argikusi genuen, aukera naiz eta ekonomikoki oso bueno, gogorra izan, aukera tikiena genuenean programatu behar genula, eta gugan, zikinen poliki, eta guain arte, eta gure azken batean da formatu txikiko proiektu bat, baina gaur-gaurkoz programatuta daukagu, ekainaren erdialdera arte gauza asko, osea, erabatez, baina kasi itxita dana. Pena guain, labik hartutako erabakiarekin, alegia Bilbok incidentzia metatuan, larundi gora egiten baldin badu, eta badiruz dial izango dela luze gabe, gula hogarrenez itxi beharko dugu. Eta orduan, aurrikusten ari gara, jauziko zaigula apirila osoa, eta agian ezkor egin abil, baina bueno, ala dirudi, eta
kolpe baten ostian, beste bat, ez da? Baina, bueno, segi behar. Zalantzari gai, segi behar eta euskal kulturgintzak behar duzuek horri heltzea, baina esan da bezala zuek ere behar duzue, babes hori, oraintzari gara elkarbanatzen gure streamingean entzule jakin dezaten, twitter.com/diagonala bira giroi bajua kultura, edo, estela, bira kultura Twitterren jarri eta segituan topatuko duzue, tweet finkatu bezala, txio finkatu bezala, bertan agertzen da, klik batean nola egin zaitezketen birakide, bertan izena bizena jarri, zuen emaila, eta kontu korronte bat, eta zenbateko kuota erabaki dezakezue, oso diru gutxitik diru gehiagora, aldizkotasuna ere hilean behin, urtean behin, modu askotara egin dezakezue, eta gainera errenta aitorpenean kuotaren 120 desgrabatzeko aukera duzue. Beraz, alde guztietatik begiratuta, onuragarria batez ere, lortu duelako birak ez Lutxo, Bilbon eta kokatuta dauden inguruan batez ere, kulturari arnasen mateaz gain, alako eraldaketa bat, ez? Eta giro kultural, euskarazko giro kultural bat, benetan hiriak eta Euskal Herriak orokorrean behar duena. Bai, bueno, ez dakit horren besterako da, baina bai da, azkenean kultur proiektuak sustatzen ditugunok ekarpen bana egiten dugula, eta birak ere ekarpen bat egiten du, eta bai, holantze, gaina, proiektu berriak jarri nahi ditugu martzan, batez ere, udazkenari begirari gara, proiektu propioak ekoizteko, euskarazko kulturaren inguruan, edo hortik abiatuta, eta hori da, eta horretarako bai, birakide pixkat finanziazioan ere laguntzeko, kanpaina hori jarri dugu, eta gainera, urtean 10 eurotik gora, edo hortik aurrera, behaz, edozinentako modukoa da ez da, eta batez ere horrela ere guk fidelizazioa ere nahi dugu, ez da, pixka bat kulturali babesa eman, ez da horren beste zenbat jartzen dugun, zenbat euro jartzen dugun, baizik eta, pixka bat esatea, honek merezi baldin badu, denon artean bultza dezagun, pixka hori da ideia. Lutxo, biraren lan lerroetako bat kultur ikerketari dagokiona da. Eta, zuek kultur gremi guztiekin kontaktuan jartzen zarete, ikerketa lanak burutzen dituzue. Pentsatzen dut, azken urte honi begira, ezakit ze diagnosia egin duzuen edo ze temperatura hartzen diozuen egoerari? Batez ere, Bilbo mailan ari gara, eta Bilbon ikusi dugu gauza bat, eta horregatik lehenbailen, erabaki genuen bira martan jarri behar genuela, naiz eta ekonomikoki, ideia bat egiteko guri barran, iruaren 180 gau esartzen zaigu, eta hori ja galduta dago, eta ikusi genuen, ala ere, zabaldu beharra zegoela, arrazoi diren bategaitik, plaza eskaintzeko. Gaur egun Bilbon adibidez, ez kafentzoki ikita dago, beste toki batzuk non euskarazko plaza izaten da, adibidez trenin hori ere ikita dago, gaueko tokia da gehien bat. Orduan, guke aurre ikusten genuen euskarazko plaza, bai behar bada gehienentzat, guztiek ezin dezakete administrazioak, udalak edo diputazioak programatutako ekitaldi handietan parte hartu izateko hori oso gutxik daukate aukera horretarako. Gu gaur ikusten ari gara Bilbon programazioa batez ere geratu dela erakunde publikoen esku. Udalak programatzen du, diputazio programatzen du, eta klaro, bezalako proiektuak, neurri baten importantea dira, plaza eskaintzen jarraitzeko. Hori da, diagnostikaren parte bat, eta guretzat interesantea, da? Zalantzarik gabe interesgarria zuentzat eta baita guretzat ere, eta esan da bezala, tira, posible den bitartean programazio horrek aurrera jarraitzea, apirilean milan modu, kaserna,
arkitekturak zer diogutaz, Arrano Pertxa eta Lengu Iluna, Goiu Cortés, Miren Agurmea bizango da bertan, Oskar Benaz, Erradikala ginen antzezlana, Gaizka Insuntza, Lorea Zulaika gehi birkit, Lorena Salcedo, bueno, denetarik daukau Bilboko biran ikusteko, eta zinez espero dugu, modu aurkituko diozuela, edo egoerak egingo duela, behar duen tokira, Lutxo, programazio guzti hori mantentzeko, ze nahiko zaila bada berez, eta kontzertuek, emanaldiek, aurkezpenek, antzezlanek, bertan bera usteak, are gehiago murgiltzen gaitu ez dakit ezkortasunean eta ez da bat ere ona. Beraz, ea nonbaitetik guzti horri heltzeko moduan zareten, edo eta azkar guzti hori birkokatzeko moduan baute zareten, eta goza dezaketen, aldutenek, izan bilbotarrek, izan bilborekin mugakide direnek, ez dakigu nola izango diren gauzak apiria osoan zehar, baina tira, indar guztia guraldetik, eskerrik asko egiten duzenagatik Lutxo, eta berriro aipatuko dugu, bira.eus webgunean, eta baita Twitterreko Bira Kultura profilean, aurki dezakezu lehenengo txio bezala birarekin bat egiteko, eta zuen aportaziotxoa, zuen aletxoa jartzeko aukera. Lutxo egia, ez dakitze agurta horretik beste zerbait aipatu nahi duzun, bai? Bai, bakarrik, zuzenketa bat, bira.eus webgunea eguneratzen ari gara, aldatzen ari gara, eta naiz eta, agertu, berez ez dago operatibo hain, baina hori bai, Twitterren dago, edo bestela, birakide@gmail.com elbidera korreo bat bidalita, informazioa emango dugu. Beraz, birakide@gmail.com emailera bidal dezakezue zuen eskaera de informazio eskaera, eta Twitterren abildua bira _ kultura idatzizkero, hortxe jarra dezakezue bira, benetan gomendagarria gauza asko gertatzen direlako bertan, eta bertan lehenengo txio bezala hortxe duzu, izan zaitez birakide, klik bakarrean aukera zuen aletxoa jartzeko. Lutxegia, mila esker eta esan da bezala heldu guzti horri, eta ea kontatzea daukagun aurrera doazela eta gertatzen ari direla aurrikusitako ekitaldi hori guztiak. Mila esker zuei, estimatuta oso. Izan ondo, adio. Norbait izateko urak aldiz nibanoa askerez ideu izateko amesteko egakar tarteak hautsiko ditugula. Nataliren garen ari garantzuten, duela ezain beste biran bertan aritu ziren iruko formatuan, eta hau ere izan genuen bigarren kafean, baina diskoa kaleratuta duenez, gure materialera jo beharrean euren diskoera jo dugu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Most people say they think well, why don't you get to know me? Don't be afraid to touch. I know you think I'm a good girl. Eta berriz ere bagara musika giro hauetan.
Bakizu nondik ateaten musika hau? Nondik ateroz musika? Goiuri Katzo erabilizun playlist beretik. Ai, sexy masturbation playlistera jo dugu berriro. Hori da. Ez zigun den boik eman dena bukatzeko. Orduan, gaur berreskuratzen dut. That's what she said. Ez zigun denbora mandenak bukatzeko, baina gaur saiatuko gara. Saiatuko gara. Eta denak garrantzitsua direlako zuk hartu dituzu zure gaiaren erdigunean, denak izateko beharrezko diren gizartearen zati diren gizaki batzuk. Hori da. Maiten azuk igual ez ezu jakingo. Bigiraz, orain semana izaltan. Ze playlist guaia, Atzo goiurik erabilizun, ze berekin itzen genuen denbora luzez. Eta barkatu ez dakit badakizuen, baina aukera badago aplikazioa, ez dut publizidarik egingo, baina jostailu sexualen aplikazioa playlist youtubera lotzeko. Vinkulatzeko. Haze ona, eta ritmikoa da? Osea, kantarekin batera doa. Oh my gosh. Ez adarra joatzen ari naiz, baina laister izango da, seguro. Hori existitzen da, esango nuke bai. Zea. Pentsatzen un benetan ez adarra joaten nintzen. Baina existitzen da, noski. Nik esango nuke existitzen da. Vinkulatzen da YouTube, Spotifyra. Musika eta jostailua vinkulatuta daude eta musikaren erritmora mugitzen da. Gero egingo dugu horren inguruan. Informazio gehiago nahi dut. Jendek etzekin, hori oso ona litzateke dio arkagusok da gero, goiuri itzegin. Bueno. Ze pasazaio? Norbait pasatu dala, hemen atzetik kaletik, eta zakitz. Madriden bizi den lagun bat pasada hemen aurretik eta... Ez esan orden, ze akaso ezin du hemen egon. Badaki zintzen? Ara, inigo ere harritu da, bain. Iruditu zait, silueta ikusi dut jamen, baina iruditu zait. Bueno, tira, guazen arira. Bueno, maiten esaten ari nintzena. Berotzen ari nahiz daguneko. A ber, azaldu. Atzago jurik itzegin zigun gaur egun, pandemia garaian sextina ari dela bihurtzen aurreko harreman erotikoen, erotiko tradizionalen oinordekoa. Eta egia da, sare sozialek, aplikazioek eta dena delakoek, segurtasun distantzia beti mantendu behar dugun garai honetan, asko laguntzen digutela. Komunikatzeko eta atzo azaldu genuen bezala, gertutasun intimoagoa lortzeko edo. Baina, egia da, orokorrean, beti bezala salbuespenak daudela, baina orokorrean jende gazteagoak erabiltzen ditugula, horrelako bide ez tradizionalak sexu harreman edo harreman afektibo erotiko sexualak edukitzeko. Eta horren arira, atzo hortaz hitz egiten ari ginela, sortu zitzaidan niri gaur dakardan gaia jorratzeko gogoa. Eta, nik uste ados gaudela denok dugu argi azken urtea ez dela izan etengabe ligatzeko eta sexu harreman frenetikoen garaia. Ez da izan. Denak ados gaude? Ados. Baina la ere, denok bilatu ditugu moduak urtea goxatu eta gure sexualitateaz gozatzen jarraitzeko. Izan Inigok asmatu... Ustezula asmatu dula, baina asmatua zegon jostailuekin eta musikarekin, eta bar. Baina hausnarketa galdera bat ingo izuet oain. Oain, ontaz hitz egiten eginela, ze pertsona mota imaginatzen nahi zineten sexualitateaz, gaur egun gozaiak ere ez, hitz egiten nahi nintzen bitartean. Ni nere adinoko pertsona bat. Haze, uizte narzisista. Ez, baina denok egiten dugu berdina, gauza bera, ni ere, zure esperientzietik nola bizi duzun, eta gaina intimidadetik nola bizi duzun, beti ere zu hartzen zara ardatzez. Eta gainera zu kokatzen zara gazetasunaren erdigunean. Maitenako gatzen du bere burua gazetasunaren erdigunean, nik ere, goiurik ere, eta zuk ere, eta lau belanaldi aldendu xamar gara. Bueno, maitena eta nireko gertu gaude. Maitena eta nireko gertu gaude. Aizu, txintxua zuzenduet zehatu baino lehen. Hori, nik uste denei etorri zeizkigula burura, pertsona gazteak, agian, esan dezuen bezala ez, gure burua jartzen dugu egoera hoietan, identifikatzen dugu.
Baina agian ez dugu beti horrela pentsatu behar. Ze geroz eta normaltasun handiagoarekin hitz egiten dugu sexualitateaz orokorrean, baina bada meta tabu antzeko bat sexualitatean. Ze sexualitatearen tabua desegiten ari garen arren, tabu bat gordetzen du sexualitateak berak. Dela adineko pertsonen sexualitatea. Era bat ados. Orduan gaur, pixka bat horren inguruan itzingo dugu. Zeirutzen. Oso ondo. Primerakoa, gaina behar da horren inguruan solastu, beraz. Izu entzuleek diote zenbat urte dituzue, ba? Hori guk adina jakitelitzateke. Hori guk adina jakitelitzateke eta hori gure adina jakitelitzateke. Oso ondo, askar zaitu denak. Izi ondo! Gai hau tabua izateaz gain, ez jakintasun handia dago honen inguruan. Menopausiatik hasita, gorputzak adinean aurrera eginala dituen aldaketetaraino iritsita, sexu harremanak gazteen gauzak dira, eta adineko jendeak sexualitateaz gozatzeari uzten dio. Hori da, adineko pertsonen sexualitateaz ez hitz egiteak zabaltzen dituen eta denok onartzen ditugun ideiak edo hausnarketak. Baina adineko pertsonek sexualitatea bizi eta gozatu egiten dute, noski. Eta seguruna gazteagook bizitzen dugun modu aberasgarriagoa, modua baina aberasgarriagoa izango da behiena. Orduan zein da gure arazoa, eta gai honekin arazoa. Belaunaldi gazteagoek sexualitatea modu askeagoan bizi ahal izan dugu, hala nola, batzuk gehiago, beste batzuk gutxiago, baina beraiek mende atzera eginda, mende askotan bezala, beste heziketa bat jaso dute, edo ez dute jaso, heziketarik zuzenean. Eta isilpean gorde beharreko eta eremu pribatuko kontuak zirenez, ez zuten honen inguruan ezer jakina ahal izan, eta ez da erraza gaur egun ere honi buruz hitz egitea. Eta, guk jasotzen dugun heziketa hamaika bider hobea bada ere, naiz eta guk ere lan asko egin behar dugun une oro ezteko sexualitatearen inguruan eta asko dugu ikasteko, eta noski gero gaztetxoenei irakatsi eta haiengandik ere ikasteko. Baina nagusiagoak direnen sexualitatea ere ezagutu behar dugu. Segu ere izango gea, adinekoak, nizbait. Eta orainik ere gaur egun kosta egiten zaie honen inguruan hitz egitea beraiei. Eta beraien ahotsa ordeztu nahi gabe, beraien inguruan sortutako estereotipo, mito eta horrelakoi aurre egin nahi diet gaur. Adinean aurrera gineala gure gorputzek aldaketak jasaten dituzte, eta aldaketa hauek anatomikoak, funtzionalak, psikologikoak izaten dira. Eta gorputzaren erreakzioak eta erantzunak ez dira berdinak izaten. Honek ez du esan nahi, desio sexuala galtzen dugunik. Zakildun pertsonei, adibidez gehiago kostatzen zaio erekzio bat izatea. Edo denbora gehiago behar dute, indar berritzeko. Alua duten pertsonek adibidez, vaginaren elastikotasuna galtzen dute, edo ez dute hainbeste lubrikatzen, aurteek aurrera ginala. Hala ere, lehen esan bezala, desioa ez da desagertzen. Agian, eraldatu egiten da, modua, bidea, maiztasuna, intentsitatea, aldatu egiten ditugu guk, eta aldatu egiten dira, gure harremanetan. Harreman erotikoek, zentzu afektiboagoa hartzen dute, eta sugar indartsua txingar berezia bihurtzen da. Eta harremanaren kalitatea asko aberasten da. Muxuak, besarkadak, laztanak, hitzak dira protagonistak beraien harremanetan orokorrean, baina sugarra ere noizbenka izaten dute noski. Hala ere, askotan irakurri eta aipatu izan ditugu sexu harremanek dituzten onura guztiak. Adineko jendearen osasunerako ere ezin hobea da sexualitatea aktiboa edukitzea. Defentsak indartu, odolaren zirkulazioa hobetu, giltzadurak eta ezurrak osasuntxo mantendu, estresari aurre egiten lagundu, eta autoestiman eragin handia izaten du ere.
Eta adineko jendeak ere autoestima zaindu egin behar du. Eta modu divertigarriagorik topatzen baduzue, esaidazue, apuntatuko den nik ere. Gure sexualitateaz gozatzen dugun moduan, beraiek ere beraien eran gozatu behar dute. Guk ere gozatzeko gogoa izango baitugu. Beraz, zergatik ez gara gaia desestigmatzen hasten gu ere? Agurtzane Hormatza sexologak dioen bezala, teorikoki gero eta argiago daukagu sexualitateak jaiotzen garenetik hilarte irauten duela, eta gure parte dela. Hala ere, gure gurasoak, aitona-amonak, inguruko gu baino adin nagusiagokoak diren pertsonak ikustea edo imaginatzea beti kosteiten zaigu edo holako, ematen digu, ezta? Bueno, neri behintzat. Kosta eta inundik inoa azaltzen ez delako. Hori da. Ez pelikuletan, ez filmetan, ez gure kulturan, ez idatziz, ez inun ere, ez? Hori da. Eta honetarako oso garrantzitsuak dira egiten ditugun aurrera pausu guztiak. Dena dielakoak ere. Eta 2015ean, Nafarroako Bertsolaritza Txapelketaren finala ospatu zen Elizondon, eta buruzborokoan Julio Soto eta Xabier Terrero zibiliziran, eta gaia hauxe izan zen. 70 urteko emakumea zara. Gaur, lehenengo aldiz, masturbatu egin zara. Eta biak aitu ziren, egia esan, ederkin ni bertan egon nintzen, eta oso ondo aitu zian, eta gaia oso modu naturalean jorratu zuten, baina egia publikoak eta bideoak baitu zuten interneten, publikoa asaldatu nintzen, gaia esan eta denak, ez, olako gai bat entzutea, arraroa zan. Izango zen entzulegoan, 70 urterekin, lehen aldiz masturbatu etzenik. Noski, horregatik, eta pixka bat, ginen denakor, gurasoekin jondako gaztetxoak, eta, hori. Eta horrelako gaiari buruzburukoak duen garrantzia ematea, aurrera pauso polita da. Neba ez zuen entzungo dugu Xabier Terrerosek bota zuen azken bertsoa gai honekin. Hortxe da. Generazio bat izan gara, ezia egon dena, baloreak ziren kristauak eta ere jangoikoarena. Hemen biluzik irrintzi handi bat, ta ondoren asperena, 70 urte baditut, ta behar dut atxedena, lehen aldia izan da baina, ez da izanen azkena, ez da izanen azkena. Politia, Ze ona. Oso ona. Oso nola gurtzen du hitz egin dugun guztian, ere ustez, bertso honek. Eta, kartzelekoa zenez 3 zian, eta, ikusgarri dituzute, bai Xabierrenak, bai Juliorenak, beraz, animatu. Baina hoain 2001eraino joango gara, nik 2 urtetxo nituela. Ara, begida, arkakuso galdezka zeon genituen, eta badakizue amaiak zenbaditu. Pista bota. Baina, la primera vez film laburrak ere lehenengo aldia, euskeraz. Besteak beste, adineko emakume baten sexualitatea lantzen du. Maribi Bilbao eta Aitor Beltran izan ziren protagonistak, eta Borja Kobeagak zuzendu zuen. Goya sarietan fikziozko film labur oberenera izendatu zuten. Maribik emakume heldu baten papera egiten du, eta gigolo bat kontratatzen du harremanak edukitzeko. Eta, sortzen da behaien arteko bien intsekuritateak azaltzen dira, baten estigma, gigoloren estigma, emakume zahar, heldu baten estigma. Eta egia esan, naiz eta 2001ekoa izan, markatu, gaur egun... Zoragarria da, ikusi, ez duenak ikusi mesedez, ikusi ze zoragarria da. Apuntatuko dut, bai. Streaming bidez ikusten aizeatenak, hor duzue karatula edo. Eta, hori da gomendiotako bat, baina, amaitzeko,
2018ko dokumental bat gomendatu nahi dizuegu. Imaginatu, 17 urte, eta oraindik ere gai berdinak jorratzen, eta ez daude oso urruti Zeko. Hoixe, eskerrik asko Maitena. 2018ko dokumental bat gomendatu nahi dizuet, Marian Gerrikabeitiaren Adonde Vamos, Nora Goaz dokumentala da. Adineko jendea da dokumentalen protagonista, eta beraiek erantzuten dituzte denok ditugun edo denei sortzen zaizkigun galderak. Eta horien artean sexualitatearen inguruko galderak daude. Esperientziatik hitz egiten dute, eta ez dago ikerketarik, ez dago jende gazteak egindako hipotesiak, ez beraien esperientzia kontatzen dute. Eta egia esan hau ere oso gomendagarria da, beraz hortxe duzue. Eta, hauek ez dakitze irutu zaizuen, ez aldi aurrera pauso emateko modu politiak, bertxotan, ikusentzunezko produktutan, hitz egiten ere landu behar dira gai hauek. Noski. Beti, eta gaina, baina supermerkatura joaten ere, ematen du adibidez, pixa galtzen dugun bakarrak emakumeak gehar, adibidez, ez? Adineko emakume batek, azkenean zoru pelbikoa zari gara, eta pentsatzen dugu zoru pelbikoa ondo ez dagoenean sexurik ezin duzula eduki eta listo, eta ja hor bukatu dela zure bizitza, ez, ariketa fisikoa egin daiteke, zer jaten duzun ere hobekuntzak ekarditzak ez zure bizitza sexualera, eta jakina beti ere buruan izaten duguna da hor gure sexuan ikuste buruan dugula, eta horrelako estigmak bertan bera uztea, aske egiten gaitu, eta batez ere goazen mesedez adineko gorputz biluzuak ere normalizatzea. Bai, egia esan bai. Bai, nik hor lehen aipatu duzu ez, zineman, kulturan, orokorrean ez, zenbat tabu ditugun. Gure adin franja zabal gazte heldu honen sexualitatean ere, sexualitatea zen modu artifizialian erakusten duen askotan zinemak, zesanik ez, heldu hauetaz edo adineko jendeaz ari garen, Bai. Eta, nik behintzat sextin bidez, sexu tantriko praktika bidez, edo dena delakoaren bidez, nire sexualitatea biziko dut, gonbidatzen zaituztet zuek ere bizi eta gozatzera, eta dinen aurrera noan ninean ere egingo dut, baina, osasunerako oso ona delako ingo dut, ez beste edo zergatik. Beraz, denon osasunerako, gaina pandemia garaian osasuna hainbeste aldiz aipatzen dugula, goza ez zuen sexualitatea eta ireki buruak, ireki zabaldu zuen ideiak, Esan bernun, eta hankak. Eta hankak ere. Baita ere. Zergatik ez. Izue, arratsaldeko 5:26 minutu, Juan Ignacio Artxuaga dagoeneko zai daukagu, Maiten azuk alde egin beharra daukazu. Alde egin behar dut, baina plazerra izan da, zoragarri iruditu zaigu. Bai, oso polita. Oso interesgarria. Zuri, zean bezalako izatetik. Zuei, etortzeagatik. Tokia uzten dizut. Agur arkakuso. Aio, Maitena, datorren asteartera arte, izan ondo. Zelio egin eten. Keep calm and bigarren kafea. Birikek azken aldian ez didate errasik ematen burua. Mentxe gara aurrera, bigarren orduaren azken txampanere murgiltzen, eta Juan Ignacio Artxuaga dator gurera, ilunak argitzen tarteari sarrera eman bargenion, eta pentsatzen ari ginen hemen musika jarrikote diogun Juan Ignaziori, zen oski oso atzera egiten du, eta hainatzera eginda. Eta pentsa gaur egongo kantu bati eman diogu aukera, ze dena zalantzan jartzeko iritsi zinen, oso izen buru egokia da Juan Ignacio Artxuagari buruz aritzeko.
Artxoa gator, Juan Ignacio, arratsaldeon, ongitor bigarren kafera. Atxaldeon. Egokia, edek bakantoa iretzako. Dena den Dalkaberriak bederen Dena den. Eta Juan Ignacio Artxogak testu inguruan hitz egin behar dugu, eta uste dut gaiak kokatzeko testu ingurua behar dugula, Juan Ignacio. Hori da. Laguntza pixkat bai, bintzat. Aurrekoan ontologiari buruz hitz egin genuen, eta, saiatu ginen entretenigarri egiten, da gaur ere, testu inguruari buruz saiatuko entretenigarri egiten baita ere. Bueno. Konte guztu nondik nora, hemen... Ez dakigu nondik heldu. Oida. Testu ingurua, bakizu ez ardan, testu ingurua da, testua edo abesti bat, edo elkarrizketa bat, edo zer horrelako gauzari, edo zer mezurekin ari garela, esan gabe pasatzen den guztia, esan gabe eta jakintzat ematen den guztia. Hori da testu ingurua, ez da? Askotan testu ingurua izan daiteke testua bera baino garrantzitsuago gauzak ondo ulertzeko. Eta testu inguru izatetik testu inguru faltatik etorri leizke gauzak ondo ulertzea da gauzak oso gaizki eta oso okerta oso traketsu ulertzea, ezta? Bueno, hola, ejemplo batzuk emateagatikan ez dakit oain, baida, atzoko notizia, ezta? Suezko kanala berriro libratu da, ezta? Nire azkeneko egunetako albiste gogokona. Suezko kanala berriro libre. Ez da gizu, gizarteak, ez gureak, gizarteak zein entretenitu eduki ditun Suezko kanaleko aferra honek. Bai, egia da. Aplikazioak, jarraipena, sakelekoan jasotzeko minutueroko notiziak. Bai. Twitter kontu bat indute, eta zan, inglesa zan, baina zan, ja mugitu aldute Evergiven barkua, eta minuturo tuitatzezun, ez, pixkat, ez, 2 zentimetro, eta horrelako batean bai iritsi zen. Eta horrelako batean, listo, mugitu da. Bueno, Suezko kanalaren inguruan testu ingura behar dugu. Horretan, olako titularra egiten duen kazetariak, Suezko kanala berriro libre, horrek ja, asumitzen du, aurreko egunetan egunkari irakurri dugula. Norbaitek ez dakit, komatik 15 urte pasata gero aterako balitz, arek bere testu inguruarekin pentsatuko luke Irakeko gerra, kanala liberatu dutela, ez da, itxita zegoela eta hori niri dutela. Bueno, noski, bi esan nahi zeharo diferenteak, beren zer ikusirik ez dutenak, ez da. Bueno, hemendikan hau esatetik nora iritsi nahi dut. Bueno, aurrena beste adibide bat, Brianen bizitza. Bueno, Brianen bizitza nik ez dakit zuek gazteok zenbat gozatzen duzuen, pentsatzen dut gu baino askoze gutxiago. Testu inguru askoze flojoago daukazutelako gu baino, ez da. Guk esaldi bakoitzeko ja parreza igea. Nik eparretxete, Bai, badu trebetasun zinematografiko eta gidoigile bat berezkoa, nik uste... Baina zenbat eta Biblia hobeto ezagutu, zenbat eta kristautasunean plaiago. Goiurikor abantaia du kristau eskola batean ikasi dudako, eta noski horrek ematen du, testu inguru ematen du horrek. Noski, orduan asko ze parke jo ingo du zuen baino. Brianen bizitzarek. Bueno, orduan esaten nahi ginena. Mezu bat daukagunean, eta modernoa dalako, oraingoa dalako, gure ingurukoa edo gertukoa dalako, testu inguru, horri dagokion testu inguru guztia ondo ezagutzen dugunean, denok berdin ulertzen dugu, eta modu egokian ulertzen dugu, ez da? Baina, ze gertatzen da, mezua edo zaharra dalako, edo, zaharra izan, pixka bat zaharra, edo oso zaharra. Ja, testu ingurua kale ikien aste zaigunean, ez da? Bueno, hortze pasatzen da. Eta pixka bat hori da, komentatu nahi nuena, ez da? Bueno, testu ingurua failatzen duenean, esaten duguna, gertatu daiteke ez ondo ulertzea, gerta daiteke interpretazioetan hasi beharra, eta zenbat eta testu inguruko informazio gutxiago izan, interpretazio beharra ordun eta handiagoa da, eta okerren bat
oker larriren bat egiteko arriskua orduan eta handiagoa, ezta. Adibidez, Masmobilek Euskaltelengan egindako oparen inguruan, testu inguru pixkat badugu, bestela zaiagoa da ulertzea, ezta? Horre testu ingurua behar dugu, eta azken urtean Euskaltel nola sortu den, eta herri proiektu hori nola gauzatu den jakiteak, ematen digu testu inguru pixka bat, berria bera zertxo bait mingarriago egiteko. Ulertzeko oso erresa da hori dena, Txin, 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 hori testu ingurua. Eltzea da. Bueno, eta torriko gea guain musikazalek pixkat egurtzeko aprobetxatuko. Baina, bueno. Nik entzun diot, hasi aurretik, marmarka, musikazalea, bazula zerbait. Arpajo. Arpajo da, arpa instrumentu bat da, eta arpa jotzea da, instrumentu bat jotzea. Hori da testua. Bueno, horren testu inguruan, Euskal Herria menipin, badakigu, arpajo, esan nahi duela, dala, seriotasun falta adierazteko modu bat, ez? Adarra jotzea edo kitarra jotzea bezala, Zertzala uste zendun enamoratzea. Bertan eseri eta kitarra jotzea, Bueno, horrek eramaten gaitu, gure kasuan, Euskaldunaren kasuan, hain urrun ez dagoen gentilaro horretan, ez da? Gentilaro horretan, askotan aitatu dugun bezala, lan gogorra da, zerbait ogoregarria eta fundamentuzkoa, eta pertsona batek egin behar duna, pertsona duina izateko, ez da? Eta gero, horren aldamenian, lan gogor duin horien aldamenian daude, fundamentu igabeko lanak. Eta besteak beste, musika, gentilaroko zea hortan oso prentsa txarra du musikak. Horregatik musikan inguruan sortzen die, adarra jo, kitarra jo, eta arpa jotzea bezalako kontuak, ez da? Bida zalpena. Ez da fundamentuzko gauza. Musikoa ez da fundamentuzko pertsona. Juan Ignazioren gentilen inguruko azalpenetatik ondoriozatu genituen bi gauza garbi, ondoriozatu ditugu. Bata, zergatik Euskal Herrian alper hitza den hainitz itxusieta gogorra. Oideko alperra, baina gauza iraingarri goik, ez dago. Eta bestalde, nondi datozen arpajo eta horrelakoak. Bueno, eta gero horri falta zaiona, hor pixka bat mitologia aldetik eta etnografia aldetik esaten dugu, nola fundamenturik gabeko lanaren adierazgarria dan, musika, mentalidade horretan, baina gero esatezu eta arpa, esatezu kitarra, bale, baina arpa, arpa jo esateko, arpa badanik, asmatu, jakinin behar da horrena. Eta esatezu, jode, hemengo 18. mendeko baserritarrak arpa bazanik, nondik iritsi zitzaien arparen berri, ez? Hoizan, aspaldian buruan nebilen kontua. Eta duela urte batzuk arkitu nuen Santa Mariko Tolosako Andramari Elizan bada orkesta eta koroa, estaduko bakarra, uste dela, orkesta eta koroa daukena, eta ez dakit 500 urteko historia, ez dakit zenbat dauken. Eta horren historiari buruzko liburu bat atera zuten, eta liburu horretan jakin izan nuen organoak izan baino lehen, organoak die traste batzuk oso garestiak. Oso. Pentsatuko duzu, eta aipatu duzun Eliza ia katedral horrek, Santa Mariako horrek, badu, Euskal Herrian den organo onenetako bat, eta... Baina Euskal Herrien beste tokitan ere, toki askotan daude organoak, eta organoa da traste bat oso garestia, oso komplejo bat, diru asko eskatzezuna, eta, gizartea... Eta mantenu koste ikaragarria duena. Aberastasun maila altu bate iritsi zanean, jartzen hasi zianak. Baina organoa egon baino lehen, Elizako kantuak laguntzeko zertzegoen? Arpa. Arpa. Ta hortik handator, arpa jotzea, euskerara iritsi alizana, arpa jotzea dator, Elizetan organo aurretik kantuak arpakin laguntze zialako. Arpazak? Hor ikustez. Arpazak. Nik topatu dut hemen Camille eta Kennerl izeneko biki, oso majak, eta arparekin egiten dute Guns N' Rosesen Sweet Child of Mine-en bertsioa edo. Beraz, aspaldiko garaitatik, baina modernoak ere badaude arparekin, pentsa.
Aberastasuna neurtzen zuen organoak, baina hainbeste diru ez zegoen tokitan, herri txikiagotan, ermitetan eta bestelagotan harmonioare izaten zen. Noiz eta topatuko zen. Hori ere, bai, metxe bertan. Hemendik ez urruti bazan harmonio bat ere. Bueno, dena den, honekin segituta. Lanaren kontukin eta beste anekdota bat, ezta? Bigarren mundu gerrako konzentrazio eremutan, hor judutarrak eta akatu zituzten konzentrazio eremuetan, horietako batean benipin, dokumentaletan eta ikusitanago, atarian nola jartzen zuen esaldi bat, Arbeit macht frei. Da, lanak libre egiten zaitu. Eta ematezu, humore beltzata dana, ez da? Agindan ze gauzak pasatzen ziren. Bueno, hori lotuko dut pixka bat arpa jotzearekin eta azkenian kultura bereko ezaugarria da, ezta? Azkenian da, gentilarotik datorren kontu bat eta da lanaren apologia hori. Judutarrak oso jende pizkorra da, oso pizkorra, oso berritzailea, bere historian zehar. Pentsa bain dela 6.000 urte asmatu zuten Jainko Algustiduna, eta pentsatze etekina atera dioten, bai beraiek eta bai bere imitatzaileek geroztigan, ez da? Jainko Algustidunaren kontu honekin, bakar-bakarrik hemen, mezadirutan, zenbat etxe hipotekatu dan, hiltzezan pertsona infernura joan ez edin, hor artxibora joan da protokolotan eta notaritzako protokolotan, etxeak hipotekatu diru ateratzeko mezadirutarako. Bueno, hor badago hortan berritzaile izan dira, gero asmatu zuten interes konposatua, eta bankagintza, eta za guztia. Eta, benetan maisu izan dira, gauza askotan, eta besteak beste, balioa sortzen, utxetik eta lanik gabe balioa sortzen. Judutarrak botatzen dituztenean Espainetik, 16. mendean, Europan barreiatzen dira eta iristen dira Alemanira, beste, ezta? Eta han gertatzen da, toki guztietan bezala, hasten diela aberasten. Oso pizkorrak dielako. Oso pizkorrak die eta asmatzen duten modua aberasteko. Baina gaina aberasten die lanik egin gabe. Eta hori alemanek ezin dut ikusi. Oso gentilarokoak dien aleman horiek, beren arrotasuna dela, denetan langilenak diela eta lana beste inor baino beto ikin dutela eta hori dena, ikusten dute beren aldamenean jende bat lanik ikestuna eta bea baino aberatxeago bihurtzen nahi dena. Eta hori ezin dute egan ban. Eta orduan, judutarren kontrako sentimentua hortikan sortzen, ordu bere jatorria eta sortzen da 16. mendean, ez Hitlerren garaian, ez da? Eta, gero Alemania gerran sartzen denean, badakizue oso, krisi handia daukate, oso pobre daude, diru egin badakizue, biletea kiloka azkenean nola ibiltzen zituzten, inflazio, ez dute ezer ulertzen, gaur pixkat gertatzen zaiguna, ez du ulertzen ze pasatzen den, baina jode, hemen batzuk geota aberatxago eta besteak geota pobreago, ez da? Olako sentipen baten barruan, orduan hasten dira, egin zituzten astakeria egiten judutarren kontrata, eta hor jartzen dieten hori esan nahi du, koño, lan eintzazue behingoz, lan egin gabe aberasten aizeat eta iruzurrakin. Hori izan, horatzen zegoena. Normalean, esplikatzen ez dana, horrek ez dukentzen noski, egin zituzten astakerien kontua, baina, testu ingurua beti da, importantea, gauzak ulertzeko, ez da. Orduan, ze pasatzen da, eta iritsi nahi azkenean, anekdota hauek pixkat hurbilagokoak ditugun, anekdota hauek kontatuz, ez da, iritsi nahi nun esatea, testu ingurua dela, testua bera baino importantego askotan gauzak ulertzeko, bintzat askoz ere zabalagoa, testua izan daiteke esaldi bat, eta testu ingurua lau enziklopedia betetzeko baina informazio, ez da, inguruan dagoen guztia. Orduan, zenbat eta atzerago joan gertatzen da testu bat gordetzen dela, baino ari zegokion testu inguraren elementuak tak erortzen joaten diela. Zenbat eta atzeago joan daukazu testu bat, testu inguruaren zati txikiago batekin. Orduan, holako kontutan gabiltzanok, mitologian eta etnografian eta kontu pixkate aintzinago antiolako kontutan egin beharko genuke,
denak ez baitute egiten, egin beharko genuke alegin haundi bat testu inguru hori alden neurrian betetzeko, osatzeko dagoen informazioekin. Eta informazioik atera, konparaketatik, beste herrialdean ikusten dugunetatik, atera arkeologitik, atera etnografitik, atera aldan tokitik, aldan gehiena, zatik zenbat eta gehiago izan, orduan eta interpretazio egokia izateko aukera gehiago izango ditugu, eta disparateak esateko orduan eta zailago izango dugu. Ze pasatzen da, testu ingururik gabe mezu bat interpretatzen hasten danak normalean interpretazioetan proiektatzen du bere buruan dauzkan gauzak, eta ez testuari benetan zegozkionak, ez da. Aizu, pasadira aste batzu Juan Ignacio Artxogarekin ari garela bigarren kafean ilunak argitzen, eta gaur arte ez dut topatu Gentilen lurralde izeneko kantu hau. Tartalo Musicen kantua da, eta hemen... Zea proposa tarte honetan jartzeko? Genuen ezagutzen hau, entzule mordoa du, Battle for Camelot izeneko kantu batekin 1.600.000 entzunaliti gora dauzka Spotifyen. Camelot Arturoren azan, ez? Arturo Herregaren... Bai, jaun zuria ere badu hemen, eta ez dakit, kuriosoa. Bako deskubrimentuak egitea, bapatian. Baina tira, testu ingura ez dugu hau txiko, eta segi lasai, Juan Ignacio, nik deskubrimentuarekin arrotutan egon. Ez, horrekin, pixka bat euskal mitologiaz hitz egiten dugunean, eta hainbat interpretazio egiten direnean, Mariren inguruan, ez da, esate baterako, zenbat gauza entzuten diran Mariren inguruan. Eta ja, testuak esaten dizu, andre bat, ederra, aberatsa, ja, jainkosa, ez dakize, kultoa, matriarkatua, kontua da, hor gelditzen baldin bazea, testua eta testu inguruari gabe, bai oso, baina ez zaude testu inguruari gabe, barkatu. Normalean aizara testu zahar bat, ez dagokion testu inguru batera ekartzen. Eta ekartzen duzu zure testu ingurura. Zure testu inguruan gauza bat aspaldikoa dana, mitologikoa dana, haundia, aberatsa eta ederra eta emakumezkoa, jainkosa. Baina hori ez da bere testu ingurua. Ordon, bere testu inguruan sartzen baldin bazea eta ikusten baldin badezu eguraldiarekin dauken lotura, nola mugitzen dan batetik bestera, jendeak nola ikusten duen, zer egiten duen arekin, nola egiten dizkion batzutan konjuroak, bestetan egiten dizkio erromeriak, nola dagoen eguraldiaren inguruko jakite bat atzean, eta bar zenbat eta informazio gehiago bildu, aste zara ikusten, kandu artean, agian ez dala jainkosa bat, agian beste zerbait dela, ez da? Ezinbestekoa da, testu inguruko informazioak ahalik eta gehien biltzea interpretazio zuzenetara iristeko. Amen. Zuhortani hemen. Hori da. Eta Marirekin aipatzen duzun testu inguruz kanpoko analisia, beste egoera batzuekin ere gertatuko zen, ez dakit Lamiekin edo beste hainbat izaki mitologikoekin, ez? Bai. Batzutan, euskal mitologiak ematen du oso xumea, ez da? Bere deskribapenetan, bere gauzetan, baina hori ere da gure testu ingurutik begiratzen dugulako. Ez garelako jartzen kontatzailearen testu inguruan, ez? Esaten dutenian, ez da nor sartu zala Laminenko bazuloan eta antzegoela ogitxuria. Bale. Ergi, hori da. Claro, jarri behartzea,
eta ezagutzen baduzu, eta olako gehiago irakurtzen dituzunean, eta garai hartako historiako gauzak eta irakurtza dituzunean, konturatzen zara, ogitxuria la hostia dala. Osea, ez da gu baino kindegia jun eta ogi bat erostea bezala. Ogitxuria da, guk esango bagendu, gu hainbeste Walt Disney eta hainbeste zeakin Alibabaren kobazuloko gutzako espaldin badaude urreak eta diamanteak eta esmeraldak eta ez dakize, pues hori ja ez da aberastasuna. Claro, jartzen baldin bazea haien zean da, ulertzen baduzu, da haien mentalidadean eta haien testu inguruan ogitxuria da, gutzako piraten altxorra bezala, ez da urrea, diamante, egon daiteken aberastasunik handiena, baina hori adierazten dute, ogitxuria eta agian, urrezko horrazi bat eta ez dago gehiago, haien buruan ez dago gehiago, aberastasun handiagorik ez dutelako imaginatu ere egin, ez da. Orduan, horrelako informazioak behar dituzu, gauzak bere tokian jartzeko, ez da? Bai. Zalantzari gabe. Horrekin, gentilen indarra, uste, aurreko batean komentatu genuen, ez da? Zergate gentilak eta harri bat hartuta ez dakit noa bota eta uta bestea eta guk entzuten ditugu eta baina ez da berdin zuk hori entzutea egun osoa hemen eserita mikrofon aurrian pasatzen duzunean edo gerrilek behartzen pasatzen duzunean lan fisikoa ginez lertuta bukatzen duzunean eta eguna jonda eguna etorri. Egunen batean itzen beharko genduke garai bateko baserriko ordutegiak nola ziren, zatiko ire aztuta ziren. Bakizue baserden ze ordutan jaikitzen jendea oindala 50 urte? Biziko 5. Ez. Iruretan. Hori zan ordutegi normalaka, ez tarritzeko 12 bazkaltzen zuten entzutea, ez da? Eta gaina tartean 11 ituzut. 12 bazkaldu eta tartean 10 gero jarritako izena da, baina gosari bat egitezan gero, seitan, 7 egitezan gosari bat. Eta gero, bazkari, goizeko 3 egitzen ziren. Gehiotan jun naiz, 3 lota? Bai. Irutan esnatu beharren? Esan egote, imaginatu ere egin, zenbat lan egiten zuten. Bai. Eta zenbat neke. Eta nola nekatzen ziren. Karo, hola bizidan batik, kontatzen diozu, ez da gizein, behatz batekin hola 1 kiloko harri manejatzen zuen, eta belarrian riparro batekin azeze guztu ematen dion, imaginatze hutsak, ez da? Bueno, horrek akusten du, gentilen mitologia, nondik handatorren eta zergatik izan da, hain maitiatu bat eta zergatik atxiki zaion jendea horri hainbeste, hain luzez, ez da? Tristezia erosoa da, zoriona urrun denean. Bargitu dizkigu ilun batzuk Juan Ignacio Artxagurangak eta irripartxigiarekin badoa, Zer pozigatzen da Juan Ignaziola, botatzizkigunen laupa boste lerroburu titular, eta uste gaitola gu ere, gu zea garaibateko nekazari gentilen indarraren inguru nola gehatze ziren, gure berdintxu. Zue fundamentu igabeko musikazale. Barte fundamentu igabeko, eta gaine arpa jotzen ez dakio. Xikira bagenek. Juan Ignacio Artxaga, mila esker eta aste pare baten bueltan berriro izango zaitu gurekin hemendik. Ilunak argitzen, izan ondo, jo. Zuria astintzen duga Aizeak amore mandu. Eta guk Iker Laurobaren Gerra eta Bakea kantu honekin azken txampan murgiltzeko orduare badugu, baina oraindik agurtu bertzaituztegu, biharko saioaren inguruan aritu, eta saioa amaitzeko gaurko sarreran konturatuko zineten, baditugula gaur jaio, hil eta diskoak publikatutako artista mordoa, pulamenturik gabeko langile mordoa daukagula gaur saioa amaitzeko eta aukeratu behar dugu tartean baten bat. Zoriona erosoa da, tristezia urrun denean.
Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Goiorik aukeratu du. Bai. Amaia. Oso polita da, Oso polita da, baina... Baina, ja pixka gaztatua do, ez? Goiuri? Abestia. Samarren 28 urte dauzka, baina main gastatuta. 27! Jack? Rose? I feel you. That is how I know you. Go on. Far across the distance and spaces between us, you have come to show you. Go on. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Once more, you open the door. Badakiz ez amat urte dituen kantu honek. Ez dakit. Atzo banek izkimen jo. Amaia etzan jaio. Yes, etzan jaio, noski ez ez? Noski ez ez? Hain un hain zarraiten Titanic pelikula eta... A ver. 1987ko kantu bat eta zarik, Nik Titanic ikusi... Zuk zenitun -B. -B der -B, plus lau. Nik Titanic ikusi nun zineman, berriro bota zutenean, ez dakitze urte hurren bat izango zenian edo. Osa, imaginatu, nik enun... Osa, 10garrena edo 20garrena. Bai, ez, 20garrena ez. 10garrenean gaztetxo zenean, 20garrena izan daiteke. 20garrena naiz izan zen. 2007an. Bai, Ez, barkatu, 2007an duela 4 urte. Ez. Igual 15 urte horrenarekin. Bestela 8 urtetxo besterik etzen ditu. Ja, ez, 8 ez. Agurtu behar zaituztegu, baina pentsa, bihar oraindik saioa daukagu, oporraldi txiki bat egin aurretik, bihar Donin horrez izango dugu gurekin, Imanol Ubeda eta Carlos Arantzegi, bi musikari handiak izango dira gurean, Iñaki Lasaeturak ekarriko du Doinuetatik haratago podcasta, eta berriz ere Maia Beiti izango dugu, teknologiaren kanpotiarraken ziklo horri jarraipena bateko. Bizum eta Twitter izango ditugu honetan? Ez dakit, lenguan aplikazio batzuko laskar xamar pasagin ditun, eta uste bihar berreskuratuko ditugula, ze gure Twitteraren artean gainera ikarragereko arrakasta dauken gaia da. Agurtu behar dugula, Maiten agurtu dugu dagoeneko, Amaia, zu noiz arte? Egia da. Datorren aste arte. Datorren aste arte. Gaur 8. Aste arte. Amaia Resendegi, luz mi esker. Ondo pasa, oporreguna bek. Rose, zu bihar arte. Esan jak. Non dago garaiko kotxe hura. Eta zuei entzule hoi, mila esker hori izateagatik, bihar arratsaldeko 4:00 aurrera mentsi izango gara, bigarren kafean, naiz irratiaren sintonian, gaurko egunez jaio zen Celine Dion, Quebecen, Charlemanen, edo hauskatzen den bezala ze hortan, eta gaurko egunez jaio eta 53 urte bete ditu, 24 urte Titanic pelikulak eta kantu honek, baina nola aldatu zion bizitza, Celine Dioni, ez dakit, hain ezaguna izango genukeen kantu honengatik ez balitze. Ezaguna zan orduak. Bai, baina, hainbeste. On the line. Ez argiesko geratzen tala oraindik, zerbezatxo batzuk hartzeko. Honegin. Honegin denoi. Keep calm and bigarren kafea.